Sentitu alzara inoiz triste edo kezkatuta, baina hitz egiten saiatu zarenean, inork ez zuela benetan entzuten sentitu duzu. Sentsazio gogorra da, ez da, dena behar duzunean norbaitek entzun diezazula zer egin esan gabe. Ezagutu Maia, neska jator eta langilea, eskola lorategiko proiektuan hasiak landatzea maite zuena. Gaur, ordea, bere ohiko irribarre argiak kezka eta etsipen sakonaren odei baten azpian ezkutatuta zegoen. Bere ekilore proiektu berezia, aste askotan arreta handiz zaindu zuena, ezen espero bezala hazten. Kimu berde txikiak tristura zihartzen ari ziren eta ez zuen ulertzen zergatik gertatzen zen hori, bere ahalegin guztia gora behera. Maiak bere lagun Leo ikusi zuen eskola kulunka ondoan, pozik sagar berde kuruskari bat jaten. Leo, hasi zen, ahots leonarekin, nire ekilore proiektua hauts egiten ari da, eta oso etxitanago horrekin. Leok berehala utzi zion kulunkatzeari, begiak zabalik zituela kezka eta laguntzeko gogo biziz. Ai, ez, Maia, egunero ur nahikoa erabiltzen zenuen. Agian leku okerrean, itzaltsuan, landatu zenuen. Lehenik eta behin lur mota arretaz egiaztatu beharko zenuke. Ondo esan nahi zuen eta bere asmoak onak ziren ziur, baina bere galdera azkarrek eta berehalako iradokizunek Maia pixka bat txikitu zuten barutik. Bere sentimendu astunak eta bihotzeko zama partekatu nahi zituen ez egindako akats posible guztien zerrenda bat jaso. Ongi da, Leu, uste dut marmurtu zuen sorbaldak erorita poliki alde egiten zuen bitartean. Lehen baino are okerrago sentitzen zen bere sentimenduak garrantzitsuak ez balira bezala, arazo praktikoa bakarrik konpondu beharrekoa. Bakarrik egoteko olatu batek Maiari gainezka egin zion, gaizki ulertua sentitzen zen eta benetan bakarrik bere tristuran. Bazirudien inork ez zuela benetan ulertzen bere ahaleginaren sakontasuna eta ondorengo bihotza ustura. Arratsalde lasai hartan, Maiak bere beste lagun Sara ikusi zuen lasai eserita parkeko banku isolatu batean, liburu liluragarri batean murgilduta. Sarak beti izan zuen modu lasai eta leuna eta adierazpen jator eta pentsakor bat. Maia une batez zalantzan jarri zen, gero ausardia bildu eta poliki bere laguna aldera joan zen. Sarak esan zuen, hautsa oraindik apur bat dardarka, hitz egin dezaket zurekin minutu batzuk. Oso asaldatuta nago nire ekilore proiektuarekin. Sarak bere liburua emeki itxi eta arretaz jarri zuen bere ondoan bankuan. Maiari begiratu zion begi bero eta ulerkorrekin zintzotasuna gonbidatzen zutela ziruditenak. Noski, Maia, zer dago benetan zure buruan eta hain astun pisatzen du zure bihotzean, erantzun zion leunki. Maia bere bihotza poliki isuri zuen, proiektu osoan zenbat denbora eta ahalegin handi jarri zituen xehetasun handiz azalduz. Bere etsipen sakona, landarei hartuen inguruko nahasmen gero eta handiagoa, eta klasearen aurrean erabat huts egiteko bere beldur isila deskribatu zuen. Sarak ez zuen Maia behin ere eten, ez da konponbide azkarrik edo berehalako laguntzarik ere eskaini. Burua astindu zuen emeki, hitz bakoitzari arretaz entzunez, Maiaren istorioa benetan xurgatu zepaitu gabe. Batzuetan, sinpleki eta zintzotasunez esaten zuen hori oso gogorra da edo, erabat ulertzen dut zergatik sentituko zinateken hain triste eta etxita egoera honetan. Maia libreki hitz egiten utzi zion. Sarak Maiari hitz egiten utzi zion, bere kezkak, beldur eta frustrazio guztiak azkenean aire zabalean zeuden arte, jada barruan itxita egon gabe. Isiltasun eroso eta lasai bat egon zen Maiak hitz egiten amaitu ondoren, txorien txio urrunaz eta ostoen susurlaz bakarrik beteta. Mila esker, Sara, esan zuen Maiak, irribarre txiki eta benetako bat azkenean bere espainetan, aurpegiko tentsioa arinduz. Asko hobeto sentitzen naiz horri buruz hitz egiteagatik bakarrik, benetan. Entzun egin duzu eta hori zen behar nuen guztia. Sarak irribarre bero bat egin zion bere lagunari. Batzuetan, hori da benetan behar dugun guztia, ez da, Maia. Norbait nahiko jatorragu entzuteko, benetan entzuteko, dena konpontzen saiatu gabe. Maiak burua astindu zuen ados sakonean bi elkarrizketen arteko alde izugarria hartuz. Azkenean, egia sakon bat ulertu zuen, benetako lagunek ez dute beti zure arazo guztiak berehala konpondu behar. Batzuetan, haien oparirik baliotsuena eta handiena, besterik gabe, presente egotea da, entzuteko belarri paziente bat eta empatia eta ulermen bihotz bat eskainiz. Baitu gabe entzuteak denok seguru, baloratu eta ingurukoek sakonki zainduak sentitzen laguntzen digu. Adiskidetasun askoz sendoagoak eta sakonagoak eraikitzen ditu aktiboki gure benetakonia partekatzeko aukera emanez, epaitu edo gaizki ulertu izateko beldurrik gabe. Gogoratu, zuk ere baduzu beste norbaitentzat lagun zoragarri eta solidario hori izateko ahalmena. Entzun besterik ez bihotzirekiz. Ipuin hau lagungarria eta onkigarria iruditu bazaizu, ziurtatu, basku erepo, arpidetza egitea antzeko eduki inspiratzaile gehiago lortzeko. Mesedez, eman atsegin dut bideo honi eta partekatu zure iruzkin pentsakorrak beheko atalean.